Gizarte honetan badaude 1000 histori eta asko ez zaizkigu iristen. Egia esan kasualitatez entzun nun gai honi buruzko albiste bat. Dirudi badagoela gizartearen sektore bat oraindik ere ez duena gai hori aintzat hartzen edo onartzen, ezta? Eta buelta pare bat eman nizkion eta esan nuen ze gogorra izan behar duen bizitza horrek, baina ze baitere merezimendu guztiz egon behar da gai hori literaturan eta nirean, ez? Euskarazko literaturan, nik euskaraz idazten dudalako eta euskal literaturaklako gai bat eukitzea esan merezi zuela eta horregatik aukeratu nuen, iruditzen zait gai polita dela. Ez dena jorratu, naiz eta orain zinemagintzan ere badagoen horre bide bat. Jose Mari Goenagak eta Aitor Arregik egin dutena beraien Maspalomas pelikulan, hau beste hildo batetik doa, eta iruditzen zait beharrezkoa dela eta horregatik idatzen dut.